Espainiako gobernuaren erabaki berdina hartu dute Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak, LOMCE inposatzea. 168 ikasle, hori da hezkuntza plataformen topagunean egin dugun errekontua. Hirugarren mailako azterketa egin ez duten 168 ikastetxe. LOMCE eta Heziberriri modu praktikoan aurre egin dioten 168 ikastetxe. Egunero, ebaluazio eredua eta sarri berri nahi izan digutena kolokan jarri duten 168 ikastetxe. Inposizioei aurre egin dioten 168 ikastetxe azken finean. Badakigu eta behin eta berriz esan dugu hirugarren mailako azterketa hau LOMCEren araberakoa dela eta Heziberrik bere egin duela. Horregatik ez dugu egina izan eta horregatik antolatu dugu planto masiboa. Datorren ikasturtean erronka berdinarekin jarraituko dugu. Hirugarren mailako azterketa, seigarren mailakoa eta baita laugarren DBH-koa izango ditugu. Hauei ere 11 aldiz aipatu ditugun arrazoiengatik planto egingo diegu. Honetarako orain arte lortutako sarea indartu eta elkarlan berriak bilatu nahi ditugu. Hezkuntza plataformen topagunetik prestutasuna agertzen dugu, orain arte bezala. Herri plataformekin lanean jarraitzeko, baina baita planto zuzena egiteko konpromisoa agertu duten bestelako sektorekin ere. Sindikatuak, ikasle mugimendua eta bestelako eragileak. Beraz, LOMCEren inposizioaren ikasturtea izan den honetan, naiz eta luze eta gogorra izan, indar handiz bukatzen dugu kurtsoa. Esan dezakegu, datorren ikasturtean, naiz eta plantoaren artikulazioarekin jarraituko badugu ere, ebaluazio sistema osoa zalantzetan jartzeko ikasturtea izango dela.